Saiatu gea nolabait gure indarrak nun dauden aztertzen eta bertara fokalizatzen gure aktibitate guztia, bai sektore industrialekoa, baina baita ere berrikuntzakoa. Beraz, aztertu ditugu nun dauden gure indarrak, gure enpresetan nun dauden indarrak, bestalde zientzia eta teknologia sarean nun dauden indarrak, eta horiek biak onartuz nondikan joan gaitezken gure diversifikazioan, ze sektoretara joan gaitezken. Eta guzti kontutan izanikan definitu ditugu manufaktura aurreratua, bestalde batetikan energia eta bestean biozientziak. Eta biozientzien inguruan batez ere osasuna eta elikadura kontsideratuz. Eta horiek gero hartu dira oinarri bezala PCTI berria martxan jarri ahal izateko. Gure industria planean dago lerro hau oinarrituta eta ikusi duguna da gure zentro teknologikoetan eta sare osoan oro har esan daiteke ezagutza zientifikoa handia dagoela, ezagutza teknologikoa ere bai, hainbat proiektu garatu dira, baina askotan kostatzen zaigu hori industriara eramatea. Eta hor urrats bat gehiago eman dugu. Eta da industria zati baten inguruan, kasu honetan eolikoaren inguruan, enpresa desberdin batzuekin zentro bat osatzea. Ez zentro fisiko bat, teknikerren egongo dalako, baina bai leku bat non produktu desberdinak frogatuko diran. Baina ez produktuak soilik, baizik eta sistema bat osatzen. Nolabait merkatura atera aurretikan, froga banko batzuk eta behar dira, frogatu behar dira sistema horiek, eta sistema horiek frogatu ahal izateko CF hori osatzen da. Kasu honetan eolikorako, baina baita ere Bizkaia inguruan esan daiteke ari gerala lanean, beste sektore batzuekin, eta kasu honetan aeronautikoarekin ari gera. Egon daitezke, baina beti ere sektore pribatutikan etorri behar dute, kontsideratuz transferentzia teknologikoa egin behar dela, enpresetara pasa behar dugula ezagutza hori, eta enpresa beraietan prozesu produktiboa orokorrean martxan dagoenean, ezin dira gauza berriak frogatu. Gauza berriak, prozesu berriak frogatzeko beste leku bat behar da, eta CFA hori izango litzateke. Prozesu berriak, teknologia berriak osatzeko eta frogatzeko lekua. Beraz, iniziatiba pribatua dagoen heinean eta gobernuak laguntzeko prest dagoen heinean, baztertuko ditugu beste batzuek. Baina hori pixka bat ikusiko dugu prozesuen arabera eta enpresa pribatuen arabera. Beti izan dana, industrian oinarritako lehiakortasuna behar dugu. Hori izan da gure seina, gure identitatea beti, eta orain ezin dugu atzean utzi, ze demostratuta hori dela egin behar dena. Baina orain dagoen industria eta etorkizunekoa ez dira berdinak izango. Orain arte aritu gea ekoizten produktu bereziak, hemendikan aurrea produktu horiek sistema baten barruan egon beharko dute, agian enpresa batek ezingo du bakarrikan joan, elkarrekin joan beharko dute, klusterren lana garrantzitsua izango da, zerbitzuak hor bertan egongo dira, prozesu osoak egongo dira, sistemak, internet bertan egongo da, automatizazioa, hainbat gai egon beharko dute sistema horien barruan. Beraz, industria desberdina izango da. Zertarako gainea, merkatu globaletan egoteko, beraz, nazioartekotzeak gero eta garrantzitsuago izango da. Enpresa txiki eta ertain eta iritsi behar dugu, horiek orain arte bakarrikan ezin izan dute, baina agian horrelako talde handi batean joan daitezke, beraz hori izango da arraunketako bat. Leheno aipatu dugun transferentzia teknologikoa baita ere, teknologia izan behar da oinarri produktu berezi horietan, prozesu berezi horietan, beraz teknologia bestea, eta hirugarren oinarria ikusten dugu nolabait kudeaketa sisteman. Kudeaketan ere berrikuntza bat behar dugu, merkatu globaletara joateko, bezeroak zer nahi duen jakiteko, nola saldu jakiteko, eta batez ere askotz ere egoera malguago batean lanean ikasi behar dugu, eta hori izango da beste erronketako bat. Nik uste gure enpresa beti egon dela presente mundu globalean eta orain ere egon behar duela. Ondo egiten duelako lan, kalitatez egiten duelako lan, bere lekua poliki-poliki Made in Euskadi marka hori ona izan da orain arte eta orain ere hori indarra eman behar diogu. Baina mundu globalean gero eta konplikatuago da lehiatzea. Beraz, elkarrekin lan egitea, elkarrekin kudeatzea eta sistemak osoak saltzea, nik uste hor egongo dela gure erronka nagusia. Lobby lana ondo egitea klasterren bitartez, eta askotan aipatzen den dimensioa agian fusioetan ez dugu oinarritu behar, gu ez gera oso horren zale, gure enpresa ez dira zale, baina bai elkarrekin lan egitea. Eta agian trakzioa egiten duten enpresak bere hornitzaileak berekin eramatea. Eta guztiok elkarrekin seguru nago kalitatez egindako lana eta ondo egindako lana, azkenean merkatuan ondo kokatzen dela.